verdura ekologiko gehitzen dituaz, eta betxin egondan danak, garriak. Ba, guztora, ze lehenengo zetorrena ordizire, da, bueno, betzeia alikinte politxe duztu, barrio bueltetako, bai. Urtero ziro pozik etortzea, eta, bueno, nik uste gaur daun azoka hau ikusten mazu pixkat, egundoko meritua daukate gure baserritarrak, eta gure hartzaiak ere bai. Bueno, Kontxi, atentzia deitu digu gaztainak ikustea postuan. Nondik zatozu? Ni Donostitik. Guk urtero izaten dugu garaia hontan hasten da, postuan azkeneako bolaretan hasten da, baina oan fetxo ontako mintzat beti izaten da gaztainak. Kanpotik jende asko etortzen da, eta bertako enkargutako, ez da gire dituen ez da egun oso aproposa, baina, bueno, txarra ez du jende berrik ez dagoetzeko eta ondo dago. Oain atzea behinuta esatet, nire asinitzen manea behi gazta egin etortzen, baina, bueno, jendea ere, eskete bezeratzu eta bazko, eta etzaien raro egin jendea bintzat, eta txarra saltzen dugu gure, eta gaur guren arraza hontan animali politiak, oso harmonia handiko animalia, buru dotorea. Ordiziko konkurtsoa da oso diferentea bezala. Nego zeo espeziala. Guri ordizera etorri eta gogoratu igual iasko irudiek eta ostia, estomagoan bat nahor gogortu bat. Ez da, nego zeo beste batzuk ez dekena.